ik lan eta nik jai zioten Tape eta Leturiak, eta batzutan arrazoi gaurko bezalako egunetan. Jendeak gogotik lan egin behar izaten du, bisitariek ongi pasatzeko eta voluntarioa dagoeneko goizan goizetik ari dire jota fuego. Kilometroen gibeleko aldia ezagutuko dugu, ikusten ez den hori lan eta lan dabiltzanen alderdia. Nire gaurko eguna da ere montako zaintza. Eta gehien bat ikuskizuneko jende etortzen dena, haiek bideratu, nunbait ubikatu, eta behintzat koordinazioa ondo junda dela superbisatu. Lan honen atzetik helburu ekonomikoa da, eta helburu ekonomikoa da, zatik ikastolonek behar handi ditu. Ikuskizunetako arduradunetako bat naizela, 3 gea, eta pixkat egin dugu gure artean lana banatu, ez? Bakoitzak hartu du arlo bat. Eta niri dagokit emergentziak edo kudeak eta gauzak egitea. Jende unitzen gaurko helburua ongi pasatzea da. Bino zenbaitetan alkoholarengatik eta bertzelako kontuengatik susto txikiak ere izaten dire. Eskerrak horretarako zerbitzuak prest dauden. Daude 4 mediku, 7 erizain, eta txaldez 3 mediku, 8 erizain. Gero 4 bestelako pertsonala, denetatik iteko, eta baita ere bidiako voluntarioak. Gure lana da, txarto sentitzen da jendeei laguntzea, eta medikuei pixka lana erraztea, igual badau saraz norbait jauzten bada edo koma etilikoren gertatzen bada, jendeei laguntzea. Zer da besta bat janik eta edanik gabe? Deus ez, kilometrotan, goserik eta garririk ezin da pasa. Niri tokatu zai gutxi gora bera organizatu duten modun Solomoarekin, parrilan. Orduan esango nuke eskatzen dituten bokadilloa prestatzeak eta aldana laguntzea. Gure etorri da kuadrilla bat andoindikan eta aurrek urtean lagundu gendun eta gu gaudu hemen 6 etorri gara. Ni Josu naiz eta montai arduraduna naiz. Hau da, eta gaur nire lana hemen da, urte guztin egin dugun lan horren ondorioa gaur da, eta egindako lan hori gaur ondo atera dedin. Zirkuituan bueltak agen biltzala, ahotseko eixo batzuk aditu ditugu, eta horiek neskak zuenak ziren. Hori da, gure lana gaurkoan megafonian egotea da, eta egunean zehar gertatzen diren oharrak eta jendeari helaraztea. Lana bada, baina lana baino zerbait bereziagoa izan ere olako egun baten parte izatea zoragarria da. Gustagarria da egiten, jendia hain konten lanian ikustea, ezpaita maiz horrelakorik gertatzen. Gipuzkoako ikastoren aldeko besta ondion eta menipen ikusi duze voluntarioentzat lana eta plazerra biak bat direla.